Michel Berroko irigoen naiz, iparaldekoa, Garazi aldekoa, nekazaria. Nire bizia baserrian eraman dut eta baserritik kanpo ere, sindikal munduan batez ere implikatua izan bain naiz. Euskal Herrian hemen EDB sindikataren sortzaile, gero Euskal Herriko Laborantza Ganbara sortu duen talde kidea ere, baina izan ditut ere ardura batzu Frantziar Estatu mailan, Konfederazio Paysan sindikataren idazkari nagusi izan naiz, eta horren bidez ere Via Campesina Europako sindikatako lan batzu segitu ditut. Hala, beraz Euskal Herrian da Euskal Herritik kanpo, beti nekazaritza eredu baten aldeko lanean. Eta beraz gaur tratatu behar dutan gaia, landa gunen garapena edo geroa oso kilotua da nekazaritzari. Eta behar bada lehen puntu batean hasiko naiz hiriaz mintzatzen. Zenta hiriak eragin handia du landa garapenari buruz. Hirigintza dinamika hori mundu mailako dinamika da. Metropolizazio dinamika hori mundu mailako indar bat da, Euskal Herria marrazten duena ere. Hiriak konzentratzen ditu aktibite politiko-ekonomikoak, hiriak tiratzen du indarra bere ganat, hiriak zabaltzen da bere ingururat irentziz herri txiki eta hiri txikiak, irentziz lurrak, hektareak, hiri bazterretan kokatzeko behar dituen funtzioak, industria, kontsumo guneak, biztale berrien etxe bizitza, mota guzitako bide, infrastruktura. Beraz, hiriak zabaltzen den bezala, inpaktoa dauka landaguneari buruz. Inpakto materiala eta inpakto immateriala ere bere erreferentzia, balore erreferentzia bilakatzen baita. Beraz, landaguneaz mintzatzeko hiritik hasi naiz, baina landagunerat etortzeko berriz, landagunea ez da oraindik hirigunea ez den espazio bat. Landaguneak merezi du beste definizio positiboago bat. Landagunea da lurralde bat, nortasun bat duena, nortasun agiri bat duena. Landaguneak badu historia bat, geografia bat baditu izenak, baditu koloreak, baditu perimetroak, baditu, eta lotura badu jendearekin orgoa naiz, erten dugu, landagunekoa izanik ere ez bakarrik hiritarra hirikoa da, baina landagunekoa landatiarra da ere. Eta beraz, landagunea hori da, baina landaguneak baditu ere perimetro bat beno gehiago izan dezazke. Adibidez ni, Garazi aldekoa naiz, eta hori da nire urbileko perimetro, urbileko landagunea. Baina badut ere beste perimetro bat, iparaldeko barnekaldeko landagune hortako kide naiz. Eta batzutan, segun zer gaiden edo zer momento den, ditzen naiz, edo Garaziko urbileko landagunean, edo zabalagoko den landagunean. Baina badakit ere, landagune horiek, edo zein izan ditezen, unkiak direla, eta lehenago jantutana, inpaktatu direla hiriaren indarraz. Eta pixka bat, ura itxasora doan bezala, hiriak eta zentro urbanoek tiratzen dute landaguneri indarra, energia, gazteriaren zati bat tiratzen dute. Eta badakit, eta horrekin egin behar dugu, hori kontutan hartu behar dugu, badakit lehiakortasun mundu hortan, hiriaren atraktibitatea handiagoa dela, landagunen atraktibitatea baino. Hiria lehiakorragoa da, arrazoin material edo immaterialengatik, errealak diren arrazoinengatik edo ustezko arrazoinengatik, ilusioengatik askotan baino hola da. Eta beraz, hori ikusten dugu, adibidez egiten baldin bada biztanleak kokatuak diren mapa, enpleguak kokatuak diren mapa, podere ekonomikoak banatuak diren mapa, podere politikoak banatuak diren, lokalizatuak diren mapa,
eskaintza kulturala, hezkuntzaren eskaintza, zerbitzu sozialen eskaintza, kontsumoguneen eskaintzak egiten baldin badira, mapa horiek guztiak gutxi gora behera bat bestearen fotokopiak dira. Eta mapa horiek dira erabiliak hiriko agintarien aldetik atraktibitate hori lantzeko eta lurraldeen arteko lehia hori irabazteko. Balitezke ere beste mapa batzu egiten alda, kutsaduren mapa egiten alda eskluzio sozialaren mapa, eta behar bada mapa horrek ere beste mapari eite badu. Baina horiek ez dira erabiliak, horiek ez dira atraktibok, horiek utzia dira bazterrerat. Beraz, hori da realitatea, eta horren aurrean guk ikusi, eta ni landatiak gisa, eta guk landatiak gisa landagune hori biziarazi nahi dugunok, behar dugu jakin gure etorkizuna gure esku dago, lehenik gure esku dago. Eta pentsatzen badugu eta nahi balin badugu landagunea ez dadin izan oraindik hirigune ez den espazio bat. Nahi balin badugu gure lurra ez dadin izan oraindik artifizializatua ez den eremu bat. Nahi balin badugu landagunea ez dadin izan hiriak bere erritmo biziak segitzeko behar duen fusile bat, behar dugu beste proiektu bat. Behar dugu landagunearentzat proiektu politiko bat landu. Eta hori lehenik gure esku dago. Nire ustez pasatzen aldugu bizi osoan egarrez, baztertuak girela, ahantziak girela edo ezakitzer, ez da ezer ez aldatuko. Guk dugu gure eskutan hartu behar gure geroa. Lehenik, ez da aski, beharrezkoa da, ez da aski. Eta bizitza da bizikidetza eta konfrontazioaren arteko joko bat da bizitza. Horla pasatzen da. Eta dinamika eta dialektika hortan bakoitzak behar du bere realitatea agertu. Bakoitzak senditzen duena eta bakoitzak duen problema behar du erran. Mai gainean ezari, plazan ezari. Existitzen diren problemak dira bakarrik plazaratu diren problemak. Beste problemak izan ikan ere problemak ez badira plazaratuak, ez dira existitzen. Eta existitzen ez diren problemak ez dira tratatzen. Badakigu ere mundua bakoitzak bere lehiotik ikusten duela. Eta bakoitzak bere lehiotik ikusten duen hori dela beretako mundua. Eta nola lehenago errandutan bezala hirigunean podere politiko-ekonomikoa kokatzen den gune hortan, hor lehioa irekitzen duenak ikusten du mundua, bere mundua, eta berak konpondu beharreko mundua. Eta beti hiriaren problemak, hiriaren minak, beti irriskua da hasteko, eta orai arte hola da, beti lehen gaia izango da. Beti urgentzia gehiago izango du. Eta beraz, beti hari beretik segituz, nire ustez, landagunean, edo landaguneari buruz lehioa irekitzen duenak, eta mundu hori ikusten duenak behar du ekarri elkar bizitza eta konfrontazioko mahai hortarat. Bere geroa eraikia izan dadin denen artean. Lehenik, nire ustez, atera bideetan, eta egiteko diren bideetan, lehenik da landagunearentzat eta landaguneko pertsonentzat autoestimua. Behar da autoestimua bereskuratu, lantu behar da. Behar dugu atera besteri buruz edo hiriari buruz edo nitakita zeri buruzko menpekotasunetik edo dependentziatik. Hori uste dut oso importanta den, hori ez dugu integratu behar, ez dugu ez gira beste behin gorago, baina ez gira beste menpe eta bakoitzak autoestimo hori izan behar du.
behar du jakin, behar du konturatu, landa gunean dagonak behar du konturatu ere, bere realitateak badituela, bi aldeko medaila bat dela. Bat argiagoa, beste ilunagoa, baina hirian ere bi aldeko medailak bat dira. Eta medailak bi fase ditu, ez da fase bateko medailik. Hori ere behar du erlatibizatu, batzutan besteak gorago, argiago ikusteko gai hori. Ordan hori guziak kontutan hartuz, hala ere badakit landagunea ahulago edo egoera auskoago batean dela, eta beraz berari doakiola indar gehiago egitea. Hola da bizia ere. Gehienik behar duenak du indar gehienik egin behar. Eta beraz landaguneak egin behar du indar hori. Orduan, bere oinarrizko funtzioak landa gunearen zat, lehenik autoestimo eta berreskuratze hortaz aparte, gauza konkretuetarat etortzeko da nekazaritza, ez da dudarik. Landagunerik ez da nekazaritzarik gabe. Eta beraz nekazaritza da elikadura hornitzea, jendarteari, eta hori landagunearen funtzio, oinarrizko funtzio bat da, eta behar du landaguneak, eta landaguneak kudeatzen dutenek, eta zabalago ere, behar dute integratu landagunea, bertako biztanleen ekoizteko funtzioaren helburuarekin. Lehentasuna izan behar du landaguneak ekoiztea, bertako jenden elikadura. Hori izan behar da lehen funtzioa. Nekazarientzat oinarrizko gauza da eta ardura emaiten du eta motivazioa emaiten du jakiteak berak ekoizten duena norientzat eta nora doan, baina kontsumitzailearentzat ere zentzu osoa dauka, jakiteak kontsumitzen duena, nuntik etortzen den, nola egina den eta nork egina duen. Eta beraz, elikadura da landagunea eta hirigunearen lotura organikoa. Eta beraz, komunitate batek, herri batek, bere hiri eta landagunekin, herri batek behar du azkenan elikadura buru jabetza hori, ahal bezain bat bere ipar horatzezari. Ez du ezer ez balio herri baten teknologiak eta aurrerapenak eta innovazio eta ezakitzer, elikaduraren buru jabetza eta elikaduraren garantzia galtzen badu eta uzten badu bazten bat. Hori uinarria da. Uinarria da asko aldetarik. Gero, hori lotua den beste puntua eta beste funtzioa da lurra. Lurra behar da elikadura egiteko, baina lurra oraindik oino gehiago da. Lurra zaindu behar da. Lurra da amalurra. Lurretik moztua den dagonaren zat ere lurra amalurra da. Eta lurra zaindu behar da, eta berriz diot, lurra ez da oraindik artifizializatua ez den espazio bat. Gaur egun, eta hor gehiago egia erran hiriari mintzo naiz, zentro urbanoer mintzo naiz gehiago, naiz landa gunean ere kezka hori mantendu behar den, baina nolaz hiriak zabaltzen diren lurra identziz, beharko dugu gaur ezagri mai gainean eta finkatu, behar dugula ikasi eta batez ere hiriek ikasi behar dutela beren biziak kudeatzen eta beren garapena egiten, gehiago lurrik ez baliz bezala. Gaur egon lur hoberenak agortuko dira iturria bezala. Eta hola segitzen bada, bihar edozen gizaz, momento batez lurrik ez da izango. Eta nire ustez lurraren problematika, puxka bat konparaketa bat egiteko, petroloaren konparaketa bezala eginen dut. Gaur egun petrolea bada oraindik. Baina arrazoin klimatikoengatik eta asko arrazoinengatik, behar dugu ikasi petroli hori gabe bizitzen. Eta ez dena erabiltzen. Beste derrigorrezko, beste arrazoin batzuengatik. Nire ustez lurra ere berdin da. Erran nahi dut, lurra ez da oraindik dena bukatua hiri inguruetan, bena behar dugu ikasi eta erabaki bizitzen lur hori ez baliz bezala. Lur hori beharrezkoa baita elikadura egiteko, beharrezkoa da bioanistasunaren oinarria baita, beharrezkoa da
karbonoaren estokatzeko, klima aldaketari lotuzko gai batek ilan. Beraz, behar da zaindu, behar da egin gaur ez balitz bezala lur hori. Ordan badakit ez da egun erabakitzen al, biak aplikazioan sartzeko. Beran, egun erabakitzen alda, hori 10 urte barru hola izan dadin. Eta 10 urte badira, alternatibak asmatzeko, eta ikusteko gaurko hirien perimetroaren barnean, zer ber erabiltzen alden, zer ber baliatzen alden, horrekilan egiteko egin behar dena. Eta ez dena egiten, ez da egiten. Nire ustez hori oso importanta da. Hirugarren funtzio bat eta laster bukatuko dut, da landagunea dela, definizioz ere esan ezake, espazioaren gunea, bioanistasunaren gunea, paesaiaren gunea, balore elikaduraz aparte, elikadura bezain garrantzitsua diren beste balore aman komunen oinarria eta erreserba, nonbait. Eta hori ere lotua da nekazaritza eredu bati. Eta nekazaritza eredua eta esaten dugulari nekazaritza iraunkorra, da egin ekoiztu behar ditugun kilo esne, kilo haragi, kilo zerealak, ekoiztu behar ditugula momentu berean ekoizteko bioanistasuna, paisaia, lurralde antolaketa bat, denak multifunzionalitatea da, denak lotua dira. Bat egiteko ereduak egiten du bestea, edo ez du egiten. Hala, orduan, gehitzen ditugularik elikadura, lurraren importantzia, aman komunean diren beste orai aipatu balore horiek, ikusten dugu landagunearen lekua eta balioa, ez duela ahalgirik edo beldurrik izaterik, hiriguneari buruz. Ordegala, negoziatzeko gaitasunean dela jendarte osoarek ilan, herri osoarek ilan eta hiriarek ilan, negoziatzeko gaitasunean dela, berak egiten alduen aportazioari buruz, eta berak daukan lekuari buruz. Nire ustez, eta izan behar duen lekuari buruz. Ordean, nire ustez hori importanta da, eta hori kontutan hartua izan dadin. Zenta ala ere, asko lan bada hortara deltzeko. Hori kontutan hartua iziteko. Nahi edo ez dut beti gauza bera errepikatu nahi, baina nahi edo ez, hiria zentroa da, eta landagunea periferia. Eta gauzak zentroan pasatzen dira. Eta periferia da. Orduan, nahi badugu periferia horren, aipatu ditugun rolak, papelak, importantzia, nahi baldin badugu zentroratekari, nire ustez badira 3 baldintza hor, hori permetituko dutenak, bat da lehenago gandutan bezala landaguneko aktoreak, aktore izan ditezen, iniziatiba dezaten, kontrapodereak sor ditzaten, gaur egun eraikititzaten, pixka bat bihar nahi duten munduaren prefigurazio izanen diren gauzak. Lurra zaintzeko, ez da egon behar goitik etor dadin norbait erabakitzerat, behetik egiten da. Adibidez hemen iparaldean lur zaindia sortu dugu hortarako. Guk ez badugu egiten, baitakigu ez dela kanpotik inorretoriko gure salbatzera. Hori da, beraz, lekuko aktoreak horien mobilizazio beharrezkoa da. Bigarren baldintza da jendartearen implikazioa. Jendartea da, azken finean jendartea da arbitroa. Jendarteak badu poderea. Jendarteak badu poderea kontsumitzaile bezala, baina ere gizarteko kide bezala. Aktore bat da, ez da kontsumitzaile huts bat. Eta jendarteak adibidez sustengoa, laguntza eta estimuak hartzen aldu landaguneari, 1000 aukera ditu, bere erosketak egitean, elikadura edo beste zerbitzu edo hola, erabekitzen aldu, landaguneari buruz gutxi aski edo zerbait egitea, edo eskontutan hartzen. Eta azken baldintza, ez da dudarik, da kuadro politikoak. Eta kuadro politikoen eta podere politikoen ardura da, landaguneen rehabilitazioa nola bete janezake. Eta behar duten lekua kontutan hartua izan dadin. Eta nire ustez, ez da iriskoa da. Iriskoa da nire ustez, pentsatzea,
badela mugimendu natural bat, lehenago esaten duen ura itsasora doan bezala, zentro urbanoek, aglomerazioek biltzea, tiratzea, landagunetarik urguzia, indar guzia. Eta hori mugimendu natural bat dela, hola dela, naturaren legea, eta hori ez da kostatzen. Eta kostatzen litekena da politika voluntarista bat. Beste perspektiba bat emanen duena. Ez da bat ez dena kostatzen eta besteak kostatzen dena. Problema bakarra da, dugula eta kudeatzailek dutela diru zama bat, definitua, eta diru zama horrekin zer egiten dute. Nola egiten dute, zer zerbitzu ekartzen dute, zer eskubide edo eginbide zaintzen dituzte, hiri zentroan den pertsonarentzat, hiri bazterrean den pertsonarentzat, edo landazokoan den pertsonarentzat. Hori da, diru zama horrekin zer egiten da. Ez da, eta berri zerten dut, bide natural bat, adibidez etorkizuna, pentsatzen alda, dela etorriko dena. Mekanikoki aurre ikusten da etorkizuna. Horaiko marrazkien segida prolongazioa da. Edo pentsatzen da etorkizuna etorriko den gauza dela, eta hori ez da kostatzen, eta hori gure diru publikoak hori laguntzen du. Edo pentsatzen da etorkizuna dela nahi duguna izan dadin bihar. Ez baitez bada programatu dena horretik, nahi duguna izan dadin bihar. Eta beraz diru publikoa ezartzen dugu horren zerbitzuko. Euro publiko bat ere ez da neutroa. Euro publiko bat ez da neutroa. Euro publiko bakoitzak edo laguntzen du oraiko bide, goiti behera doan bide hori lehenago esan dutana, edo laguntzen du eraikitzen nahi dugun edo nahi ginduken etorkizun. Eta etorkizun hortan landaguneak errandutan arrazoi guzien eta funkzion guziengatik leku zentrala du. Hiria erdian baldin bada landagunea zentrala da, ez periferia. Eta beraz, eta ustez gaia hori da, debatea hori da, eta hasteko guk landaguneko kide bezala, hori izango da gure iparrogatza, eta hori izan dadin herri guzienen iparrogatza lan egingo dugu.